Ekonomiaren inguruan eztabaida eta zeresan handia dago, baina nongo ekonomiaz ari gara? Krisialdi globala, erreskateak, banku handien eskandaluak, Gipuzkoarroi ere eragiten digu horrek guztiak? Noski baietz, baina bada ere gertuko ekonomia realitate bat, egunerokoa, geurea, Euskadiren eta Gipuzkoaren gizarte ereduarekin zerikusia duena. Euskadiko eta Gipuzkoako ekonomiaren oinarria industria da. Industria lehiakorra. Enpresa txiki eta ertainek osatu dute aspalditik Gipuzkoaren ekonomiaren ehuna. Enpresa horiei esker, Gipuzkoako jendartearen ongizateari eutsi ahal izan zaio. Ekonomiaren jabetza Gipuzkoan bertan dago orokorrean. Horri zor diogu neurri handi baten, deslokalizazioak eragin txikia eduki izana Gipuzkoan. Izan ere, enpresa gehienak familiarrak edo kooperatibak dira, lurraldearekiko konpromisoa erakusten dutenak. Azken urteotan, Gipuzkoako enpresek eta erakundeek berrikuntzaren, ikerkuntzaren eta garapenaren aldeko apustua egin dute. Ez bakarrik ikerkuntza zentroetan, baita enpresetan bertan ere. Eta enpresen, erakunde publikoen eta ikerkuntza zentroen arteko lankidetzari esker gauzatu da apustu hori. Inbertitzen dugu IGIG-an lehiakorragoak izan gaitezen merkatu globalean eta lehiakortasun horren adierazle izan daiteke zer saltzen dugun eta zer erosten dugun. Horrela, Gipuzkoako enpresek nazioartean zabaltzea lortu dute. Enpresa pribatuek eta kooperatibek aurrera egitea lortu dute. Eta Gipuzkoan lurralde oreka handitu da, baita ekonomia aktibitatean ere. Ekonomia horren oinarrian, Gipuzkoan oso sustraituta dauden balio batzuk daude. Industria tradizio bat, herritar askoren konpromisoa, ekintzailetasuna, eta Gipuzkoar enpresaburuek zein kooperatibistek izan duten bizioa eta gizarte erantzukizuna. Langile kualifikatu eta konprometituak, gauzak ondo egiteko jarrera, seriotasuna eta ahaleginaren eta profesionaltasunaren kultura. Hala ere, etorkizunera begira oraindik ziurgabetasun handia dago. Gizartea bera aldatzen ari da, eta ekonomiak horri erantzun behar dio. Erronkak handiak dira, nazioarteratzea, lehiakortasun eta eraginkortasun exigentzia handiagoak, estrategia beharrak, elkarlana, ikerkuntzaren aurrerakada, garapenari etengabeko bultzada eman behar izatea, alor berriak, ekintzailetasuna sustatzeko beharra. Etorkizuneko erronka horiek aztertzea eta horiei buruz hitz egitea beharrezkoa da. Gure ekonomiaren protagonistei hitza emanez eta Gipuzkoarrak protagonista eginez. Kaixo eta ongi etorri ekonomia gurean saio honen atal berri batera, Badakizue zertan ari garen Gipuzkoako ekonomia gurean ekonomia zertan den ikasiz. Eta horretarako eskualdeko ibilbide honetan, hauxe dugu laugarren geldialdia Goierrira etorri gara, hain zuzen ere, Beasaingo Igartza jauregi dotore honetara, eta bide batez noski eskerrak bertako arduradunei hemen halako paraje dotore honetan hartu gaituztelako. Argazki bat osatu nahi dugu, gure ekonomia zertan den zuri beltzetik abiatuta, iraganetik abiatuta, argazki koloretsu batera, etorkizunekora, eboluzio hori, bide hori nola egin dugun ikasiz, eta beti ere hitz potolo hoiei, bestelako hitz xumeagoak, apalagoak eta ulergarriagoak bilatze aldera, izenak ez ezik aurpegiak ere jarriko dizkiogu, hemen Goierriko hainbat kasu aztertuz. Goierri eskualdera etorri gara, eta askotan aipatzen da, ezta, Goierriz ari garela, baina sakona dela,
Gipuzkoaren erdialdean, orzulo batean balego bezala, baina pentsatzen hasita nago behar bada irudi hori okerra ere badela, ze hemen Goierrin oso gora egite zale zarete, ezta? Izan ere bertako goragailu gehienak eta hementxe egindakoak dira Goierrin. Bidea ongi zehaztuta dago eta tren baten antzera, behin bidea hartuta, zuzen sendo gelditu gabe, bertara helmugara iristeko asmoz. Eta ongi aski dakite Goierritarrek ere, batxerritik guztia probesten den bezala eta odolki eta mondeju goxoak egiten diren bezala, gure oinarria zein den, ura probestu eta harri etekina ateratzen. Ze ondorioetako bat nik uste dut hori izan daiteke, kantitatea eta kalitatea. Behar bada Goierrin bizilagun gutxi bai, beste eskualde batzuetan baino gutxiago, baina akaso aberatsagoak, eta hori ere aztertuko dugu ondoren, kalitatea jakin badakigu ere ez dela soilik aberastasunean neurtzen, baina halako kontuak hartuko ditugu ahotan, hementxe ditudan 3 gonbidatu hauekin. Batetik, lehena dagoeneko ezagutzen duzue. Bera da gure emakume kalkulagailua, gure datu emakumea, Miren Estensoro. Haupa Miren, ongi etorri. Miren da, hain zuzen ere, orkestrako, lehiakortasunerako Euskal Institutuko ikertzailea, eta berak lagunduko digu orantxe radiografi bat osatzen, eta hor txantxetan aipatzen dituenik datu hoiekin eta ea ze ondorio ateratzen ditugun. Gurekin dugu ere Iker Arrizabalaga, arratsaldeon Iker. Iker da INE grupeko zuzendari teknikoa, eta berak ere aipatuko digu zertan dabiltzan INEN, eta Eluska Sukia ere egukin da, ongi etorri Eluska, eta Eluska dugu hain zuzen ere kafeko ikerketa garapen kudeaketa sistemaren arduraduna. Ikusten duzuenez, hementxe Goierriko 2 kasu esanguratsu ere izango ditugu ahotan. Aipatu dut ezta, Goierri eskualde txikia, 18 bat udalerri badituena, eta dentsitate demografiko txikia bai eta tamainuz tira, baina aipatzen nuenik, Miren, kalidadea eta kantidadea. Orain aztertuko dugu, inorrez entzuten ez digun honekin, ea zuzer horri gainera Goierritarra izan da, gaur badakizu zertaz ari zaren, eta zuek hain zuzen ere egiten duzuena da baiara bakoitzeko lehiakortasun maila edo aztertu, ezta? Eta orduan, azterketa horren ondorio nagusienak Goierrin kasuan zeintzuk izango lirateke? Nola aipatuko genuke dela Goierriren lehiakortasun maila hori? Bai, guk azkenean hartu ditugu eskualde mailako adierazle batzuk eta egin dugu alderaketa moduko batez. Pixkat Gipuzkoa mailan eta gainerako eskualdeekin ze argazki ateratzen duen eta ze ondorio ateratzen daitezkeen argazki hortatik, ez? Ondorio nagusia da alderaketa horretan oso postu honean gelditzen dela eskualde hau, ez? Gainerako eskualdeekin alderatuta eta baita ere Gipuzkoa eta EAE mailako bataz bestekoekin, lehiakortasun maila altua duela, ez? Eta esan duzun bezala eskualde txikia bai, baina... Diru asko dagoela hemen alegia, ezta? Diru asko dagoela. Bueno, adibidez, adierazle tipikoa eta dakiguna ez dela bakarra, baina BPG-aren adierazlea dugu, ez? Produktu gordina edo ditzen dugu hori. Produktu gordinaren adierazlea ikusten badugu, 38.000 euroko per capita badauka eskualde honek, ez? Eta horrek, adierazten digu, beraztasuna badagoela, ez? Gero ikusi beharko likitzeke den, nola banatzen den eta gainerako guztia, ez? Baina gizartean izaten dira bai aberatsak eta baita maila bajuagoan egon behar izaten dutenak langabetuak adibidez gogoan ditugu eta horiek ere zinaztuko ditugu. Langabezi kopurua Goierrin adibidez nolakoa da? Bai, 10% pasatxo gaur egun eta egia da beste eskualdekin alderatuta bajuagoa. Baina gogoratu behar dugu 2007an, 5ean, 5% inguruko langabezi tasa zeukala eskualde honek. Orduan hori ikusita, ikusi da krisiare sufritu dula eskualde honek. Kopurua txikia dela langabetuen kopurua, baina beste urteatzuta baina handiagoa. Beraz, hor ere berbada, azpimarratu beharko genuke hori badelako tendentzietako bat, ezta? Eta gero, ikusten duguna da, naiz eta krisia sufritu, baita ere erantzun bat ematen jakin duela eskualdeak, ez? Eta horren oinarrian dago bere industria sektorea. Eskualde hau ezaugarri nagusia eta bere ekonomiaren ezaugarri nagusia, industrian duen espezializazioa da, eta sektore industriala daukan pixua. Eta gero horre aztertzen duzu udalerriek eta egiten duten nolabait ere hori apustua, diru apustua edo inbertsioa eta zenbatekoa izaten da, ez? Hori da, gastu eta inbertsio gastua zenbatekoak ikusten badituzu horre baita ere argazkian lehenengo postuetan tokatzen da edo kokatzen da eskualdea. Eta bertako ehun produktiboa kontutan hartzen badugu Miren, zeintzuk dira ehun produktibo horien ezaugarriak?
Lehenengoa, esan bezala, espezializazio argia du eskualdeak industrian, zergatik, enpleguaren zenbateko handiena sektore horretan dagoelako, eta bigarren ezaugarri garrantzitsuenetakoa, enpresa handi, kopuru desentekoa, ez? Ezaugarri handinetakoa hori da, ez? Handiek duten pixua, eta gero enpresa txikiz osatutako sare oso, kopuru handikoa, baina ezberdintasun desente daude, bi tipologia horien artean, ez? Enpresa handiek markatzen dute baita ere, sektore industrialaren barruan ze sektoretan espezializatuta dago eskualde hau. Gehien bat garabiena eta ez da, izan ere hemen inguruko garabi gehientsunak Goierriko marka dara batean. Hori da, orduan, garabien sektorea, mugikortasunean adibidez, trenak, autobusak, eta eskualde bat, non dagoen gaitasuna, trenaren 80% bertan ekoiztea, edo garabia baten 80% ez? Eta hori ez da beste eskualde askotan ematen, ez? Claro, izan ere zuk aipatu duzu enpresa handi batzuk badira oraintxe eta segureski horrela izenik esan gabe ere burura gehientsuen hori badatorkigu izen hori. Hain zuzen ere horrek nolabait erreztu du espezializazio hori industria handi horiek bertan egoteak? Hori da, azkenen pixkat ekonomian erabiltzen den kontzeptuetako bat hori da, ez? Baliokatea, ez? Eta orduan baliokatea horren zati handi bat horrelako eskualde txiki batean kokatuta doteak duen balioa, ez? Eta horrek suposatzen duen espezializazioa. Enpresa txiki askok eta inguruko jarduera guzti hori espezializatu alizatea oso sektore eta produktu konkretu batzuetan, ez? Eta horrek, abantaia kompetitibo oso importante, ez? Suposatzen du. Eta esan bezala hemen baditu horietako bi adibide, Iker adibidez, zuekinen bigarren sektorean egiten duzue lan gehien bat. Sektore hau, bigarren hau, osasuntsu du ikusten duzue zuek hemen Goierrin? Bueno, pixka bat ekonomia bezala, ez? Ekonomiaren inguruan, ekonomia oso bigarren sektorea ekonomiako arlo bada, eta ekonomiak ikusten ditugu bere goraberak ditula, orain, ez? Hazkuntza pixka bat badago, baina nik esango nuke bigarren sektorean ere berdina ikusten dugula. Badago hazkuntza bat, nik usteet krisia atzean uzten ari gehala, baina oraindik retrovisorean ikusten da, bai? Hau da, nik usteet 2000 eta 2007 bitartean izan genitun hazkunde tasa horik ez ditugula berriro ikusiko edo behintzat ez ditugula gertu. Orduan, datu positibo batzuk daude, globalki ekonomia hazten ari da eta sektore industrial ere hazten ari da, lanpostuak sortzen ari dira, baino alde negatiboan jarriko genduke, nik esango nuke Europa mailan hazkuntza tasa baxua dela ekonomiarena eta industriarena ere bai, eta lanpostuak sortzea kostatzen ari dela. Hau da, industriak beti dauka horrelako inertzia bat, lanpostuak galdu kosta egiten zaio galtzea eta lanpostuak sortu kosta egiten zaio sortzea, zerbitzuarekin konparatuta, ez? Orduan, krisitik irten da lanpostuak sortzen ari dira, baino ez oso azkar, eta hori jarriko genduke pixkat alde negatiboan, ez? Baina adekik jartzen dituntatuekin, 80% enpresek esaten dute egoera positiboa ikusten dutela, eta 85% esaten dute jende berria kontratatzeko prest daudela, orduan baikorrak izateko datu onak dira ustet. Gaurko saioa prestatzen ari ginela ikusi dugu inen produktuetan noski indarra jartzen duzuela, baina saiatzen zaretela horrentzat balio erantsi bat bilatzen, ezta zerbitzuena. Ez dakit zenbateko pixua duen zuen kasuan produktuak berak, zerbitzuak, batzutan zerbitzua ikusten ere zailagoa izaten delako, ezta? Produktua bai nabarmenagoa izaten da, baina hor nola mantentzen duzu eureka hori? Bai, nik esan behar dut inen oso produktu zaleak gerala. Osea, gure 85% egiten dugun 85% produktuetan jartzen dugu, produktu salmentan. Eta alde horretatik igual nahiko bereziak ere bagea, zatik normalean enpresek izaten dute produktu eta zerbitzuen arteko beste balantza bat, ez? Guk produktuara asko jotzen dugu, 85% produktua da gure kasuan, horretarako ikerketa, ingenieritza, garapena, berrikuntza oso importantea da gure enpresan, zatik produktuaren pixua hain handia delako, ez? Egia da produktuan konpetitzea geroz eta zailagoa dela. Hau da, jende beste enpresek ere produktuak garatzen dituzte eta produktuak bereiztea geroz eta zailagoa bihurtzen da, ez? Eta horregatik zerbitzuen aldean ere hasikea gauzak egiten,
batez ere mantenimendu aldetikan edo konpoketa aldetikan, baino gure kasuan oraindikan hori portzentaia txikia da. Zuen kasuan ere, Luzka, zuena ere oso sektore eta merkatu berezia da, oso ezaugarri nabarmenak eta bereziak dituena, askotan entzun izan dugu, eta lerroburu albistegietan ere hori izaten da, ez da, kafe kalako salmenta egin du, ez dakit non. Orduan, hor nola moldatzen zarete eta nola bilatzen duzu ez irrikitu hori, ez da? Hor ezaugarri horiek kontutan hartuta aurrera egiteko. Bai, esan dezun bezala urko gure bai bezeroak eta bai gure zikloak nahiko bereziak dira igual beste sektore batzuekin konparatzen bagara, ez? Gainera esango nuke bezeroi buruz azken urteotan aldaketa nabarmen bat somatzen ari garena. Ze tradizionalki kafeen bezero mota tipikoa zien administrazioari publikoari lotutako entitateak. Baina gaur egun bezeroen arlean mota askotako bezeroak topatu ditzakegu. Noski oraindik administrazio publikoak, baina ja asko topatzen gara enpresa pribatuekin, baita ere finantza entitate edo finantza taldeekin, eta bidaiari berarekin ere bai. Eta horrek guri nola eragiten digun, asko eragiten digu, zeren azkenean, proiektu horien finantza baldintzak asko aldatzen dira mota batetik bestera, bai eta kontratuen kontratu motak ere. Eta horrek azkenean guri behartu gaitu gure kudeaketa sistemak pixkat realitate berri horretara egokitzea. Horregatik pentsatzen dut bere biziko garrantzia izango duela hortan ere IGG edo deitzen dugun horrek, ezta? Azkeneko tendentziak eta nondi diren eta askotan etorkizuna nondi joango den ere asmatu behar. Nola antolatzen duzue hori kafeen barruan? Guk ikerketa eta garapen prozesua abiatzen dugu enpresaren estrategiatik, noski, eta enpresaren negozio desberdinen. Zeia kafe hitz egiten dugunean, ez da ibilgailuen negozio bakarri, baizik eta negozio gehiago ditugu, ez? Orduan, hauek guztien estrategia kontutan harturik, analizatzen dugu zein dian merkatuaren beharrak. Baita ere, gure bezeroek ze baloratzen duten, eta baita ere saiatzen gara bigilantzia teknologikotik eta bat aurrikusten, ez? Hau da nahiko zaila suertatzen da aurrikusten zein izango diren etorkizunean topatuko ditugun inpaktuak. Hori guztia kontutan hartuta egiten dugu bidai horri bat bai produktuetan eta bai zerbitzuetan. Ze evoluzio eman nahi diegun gure produktu eta zerbitzu horiei. Beste era batera esan da, ez? Eskaintza jarri behar dugun merkatuan. Eta noski, produktu eta zerbitzu horiek garatzeko atzean teknologiak daude, ez? Orduan, azkeneko urratsa edo izango litzateke identifikatzea ze teknologia diren produktu eta zerbitzu horiek sortzeko behar ditugunak eta planifikatzea nola garatzen joan behar garen, ez? Eta orduan, bidai hori guretzat da norantzkoa, ez? Iparrorratza, nola baita esango bagenuke bezala. Baina saiatzen gara, hori bakarrik eginda ez da nahikoa, akziora eraman behar dugu ez. Orduan, urteko kudeaketa planetan, bai teknologia planean eta bai produktu planaren bitartez, eramaten dugu guzti hori nolabait esate akziora. Eta gero beti sorpresak daude. Gaur ikusten zaiak izaten direnak, ez da? Etortzen da eskaintza bereziren bat, bezero proiekturen batean alako bete behar teknologikoren bat, aurrikusi ez duguna. Hori da gure egunero gertatu daitzeken zerbait, ez? Orduan gure sistemak badu alako malgutasun edo fleksibilitatea horri ere erantzuna eman ala izateko. Trenetaz ari garela, nolabait ere metafora bat bilatuz, trenean lokomotorak eramaten ditu besteak atzetik, eta aipatu dugu lehen, miren, badirela Goierrin ere enpresa handi batzuk nolabait ere trakzio lana edo egiten dutenak, ez da motor lana egiten dutenak, eta hain zuzen ere, segurazki horren arira, sortu da ere Goierri eskola, hemen gure ikusleek ongi aski ezagutzen duten eskola, izan ere bertatik etorritakoak ditugulako hoietako batzuk, eta hain zuzen ere bertara egin nahi izan dugu Goierri eskolan ere nola moldatzen diren ikusteko. Eskola, Goierri eskola, Goierri fundazioaren parte da. Eta fundazio horrek nolabait patrono batzu ditu. Eta patronoien artean daude Goierri Baiarako 18 udalak
eta 41 enpresa. Orduan hauen helburua nolabait izango litzateke pertsonen garapen formatiboa, teknikoa eta soziala. Eta formatiboaren aldetikan 3 ildo dauzkagu. Batetik Goierri eskola bea. Orduan batxilergoko ikasketak eskaintzen ditugu eta lanbide heziketako ikasketak. Bai oinarrizko mailan, erdi mailan eta goi mailan, 3 mailatan. Eta nolabait bestetik izango genuke Mondragoi Unibertsitateko kampusa, Goierri kampusa. Eta azkenik ikaslan, non gure lanbide heziketako ikasleek praktikak egiteko aukera daukate. Orduan beraientzako bere lehenengo lan esperientzia izango litzateke. Eta aukera hau bakarrik Goierri eskolak eskaintzen du. Eta gero hortaz aparte, ez arautoku kursoak ere ematen ditugu. Adibidez, aurreko urtean, 1000 bat pertsona pasa izan dira eskolatik, bai langabetuak nahiz langileak, eta 7000 bat ordu formazioa eman ditugu. Eta gero, bestetik dauzkagu beste gauza batzu, pixka bereziagoak edo. Adibidez, azken 4 urtetan Txiletik 4 talde desberdinak etorri izan dira, goi ikastaroak egitea 9 hilabetez Goierri Bailarara. Eskaintza definitzerakoan, nolabait 3 urtean behin egiten dugu gogoeta estrategiko bat. Eta bertan, interes talde desberdinek markatu egiten digute pixkat zeintzuk izan behar diren ildoak. Eta hori izan daiteke bai eskaintzarako edo bai beste arlo batzuetarako. Eskaintzan adibide bat jartzeatik hain 8 urte udalek aipatu ziguten Bailaran nolabait menpekotasun egoeran dauden pertsonak zaintzeko titulazio beharrak zeudela. Pertsonak bazeren hortan lanen, baina titulu hori gabe. Orduan horiek titulatzeko nolabait eskatu ziguten hori martxan jartzea. Eta denborarekin, gurutze gorriarekin, kasu honetan elkarlanean, egin genuena izan zen, bai arautuan eta bai ez arautuan, nolabait eskaintza formatibo bat egin. Eta titulazio hortan adibidez, 3. promozioa horten ateratzea doa. Baina hortaz aparte, azken urtetan aldaketa gehiago eskatu izan digute metodologian. Hau da, azkenen enpresak egunerokotasuneko lanean dauzkaten gauzak nolabait gure ikasleak hobeto prestatzeko hortarako, kompetentzi teknikoaz gain, zeharkakoak diren beste gauza batzuk ere lantzen ari gara zuzenean klasean. Enpresetik hurbil gaude, azkenen batetik gure patronoak dira, beraz markatu egiten digute zuzenen egin beharrekoak. Baina bestetik, elkarlane gune batzuk dauzkagu ere baita. Adibidez, foro industriala. Bertan ari gara, etorkizunean Bailaran industriak behar dituen langileen perfilak nolabait definitzen, eta horren arabera gure ikasketa planak moldatu egiten ditugu. Baina, beste arloetan ere enpresekin erlazio zuzena daukagu. Adibidez, gure ikasleek praktikara joaten dienean edo beraien laneratzea bilatzerakoan hartu emana enpresekin zuzena daukagu. Eta askotan ere enpresak eskatzen dizkigute neurrira egindako ikastaro bat edo zerbitzu teknikoak edo horrelakoak. Igual hor, desberdinena aipatzeko daukaguna da gela enpresa kontzeptua. Non enpresa batzuk beraien hobekuntza edo ikerketa proiektuak egiteko elkarlanean aritzen dira bai ikaslek, bai irakaslek eta enpresako teknikaria behiak. Eta horri ditzen dugu gela enpresa. Orain arte aipatu ditudan gauza guztiek ere guretzako helmugak dira, nolabait. Eta lehenengoa horietan izango litzateke pixkat konsolidatzea. Azken urtean egin ditugun aldaketa guzti horiek, bai ikasketetan, bai metodologietan, bai ebaluatetan, online kursoak eta horrelakoak estabilizatzea eta nolabait konsolidatzea. Hala ere, erronka handina, nolabait gizarteak daraman aldaketa prozesu horretari heltzea izango litzateke. Hau da, gauza danak aldatzen ari dira eta baita ere teknologiak eta ezagutzak. Orduan eskola bezala horrei ere erantzun egin behar diogu. Eta bertan beharko genukena izango litzateke antolakuntza mailan malgutasun gehiago. Nolabait aldaketa guzti horien atzetik journalizateko edo aurretik journalizateko. Adibide gisa, hor adibidez bain denok komentatu dudan industria foroan lantzen ari gera industria 4.0 kontzeptupean etorkizunean ze perfilak behar izango diren eta ikasketa planetan sartzen ari gera honeko. Eta bestetik, adibidez sortu izan zaigun beste idea ere izan da, enpresa batzuk bere produktua atzerrian saltzen dutenean, gaur egun ez da bakarrik produktua saltzen, baizik eta beste zerbitzu batuekin lotu egiten da. Eta horietako zerbitzu bat izan daiteke, atzerrian dauden pertsonei nolabait teknologia horietan prestakuntza ematea, formazioa ematea. Hortan gure joan baitezke enpresen eskutik. Lehiakortasun maila aztertzen ari garela miren, zer edo zer ere hain ez nik ikasten saio honekin eta badakit hainbat aldagai ere hartzen dituzuela kontutan eta hain zuzen ere Goierri eskolaz ari garela kualifikazio maila ere aztertzen duzue. Kasu hortan, kualifikazio mailari dagokionez Goierri nola izango genuke?
Bai, alde batikan adierazleek erakusten dutena da, Goierri mailan kualifikazio mailak ikusten baditugu lanbide heziketak duen pisua, ez? Beste eskualdeekin alderatuta lanbide heziketan formatutako pertsonen portzentaia oso altua du eskualde honek, ez? Ez hainbeste unibertsitate ikasketak dituztenak, ez? Baina baita ere ikusten ari gara horri helduta industria garapenean aurrerakoienak diren regioak eta eskualdeak lanbide heziketa balio handiko palanka bezala erabiltzen dutela, ez? Eta lanbide heziketa izugarrizko balio izaten ari dela industri garapen hori laguntzeko, ez? Nik hori bai nahiko luke balioan jarri. Eta gero baita ere bideoan aipatzen zelako, nik uste garrantzitsuena dela formazio eskaintzak merkatuak daraman velozitate horretara moldatzea, ez? Eta hori da benetan zaila, ez? Egokitzea, hori da. Zer eskatuko digun industriak kasu honetan, ura setzeko moduko langileak. Hori da, ordoan azkartasun horri heltzea oso zaila da, ez? Eta azkenen gure heziketa sistemak malgutzen saiatzen ari den pertsonak badira, eta hori adibide bada, ez? Eta orduan nik malgutasun hori azpimarratu nahiko nuke, ez? Beharrezkoa delako, esan dedanagatik, velozitate horri nola harrapatu, eta ez balin baditugu kualifikatu dauden pertsonak, eta lanbide heziketak hor paper eduki dezake, beste mailek bezalaxe, hor dago gakoa, ez? Nola malgutasun hori lortu. Aipatu duzu pertsonak, eta hain zuzen ere lehen aipatu dugu hasieran, Goierrin biztanle gutxi dagoela, kopurua edo portzentaia beraz txikia litzatekela, eta hor beste aldagaietakoa eta hain zuzen ere horixe izaten, ez da? Dependentzi demografikoa edo atzerritar kopurua ere zenbatekoa den. Bai, demografiarekin erronka badugu, hori ez da Goierriaren arazoa, hori lurralde mailan eta, askotan errepikatzen den gai bada, ez? Demografia arazo horren aurrean zer egin, atzerritarrak hor balio izugarri izan dezakete, eta gero beste hainbat politika sozialek eduki dezaketen papera. Hemen integrazio hori beharrezkoa izango da, ez? Hori beste palanka bat izango da. Eta gero badaude beste zenbait palanka garrantzitsuak, adibidez IGIG aipatu da, ikerketa garapenak eduki dezaken papera, hor oso argi ikusten da Goierrin enpresa handiek ondo edo oso ondo egiten dutela, aldiz enpresa txikiek ez, eta hor gapa oso evidentea da. Eta hor desberdintasuna ere areagotuz doa, hain zuzen ere handien eta txikien artean, ez? Orban hori gero eta handiagoa da. Bai, hori horrela izan da beti, eta, badaude saiakerak eta hor badago zer egina, orduan, nik uste hor erronka bat jarriko nukenik, ez? Eta beste erronkatako bat baita ere dago, erronkatako bat edo berrikuntza mailan gauza bada IGIG-a, ez? Baina berrikuntza hori baino gehiago da, ez da bakarri berrikuntza teknologika, beste hainbat esparru daude, landu daitezkenak eta bai enpresa handi eta txikitan, ez? Lehiakortasunerako beste aldagaietako bat izaten dain zuzen ere komunikazio sarea, eta hor maiz aipatu dugu adibidez, hiriburutik gertu daudenek zailtasun hori izaten dutela, ezta? Nola, hiriburuaren kompetentzia egitea zaila izaten delako, Goierriren kasuan ez legokeain gertu, ez dakit hori onerako edo kalterako den kasu honetan? Bai, nik uste kasu honetan N bataren inguruan egoteak mesede asko egiten diola eskualde honi, ez? Eta frogatuta dago, N baten inguruan baita ere kokatzen direla berrikuntza maila altuena duten industriak eta enpresak, ez? Eta, nik uste hor komunikazio bide garrantzitsu baten ondoan egoteak mesede asko egiten digula. Hor etekina atera diote, probetxua atera diote, ez da? Errepidea bertatik igarotze horri. Hori izango litzek alderaketako bat. Eta egoera finantziarioa. Lehen esan dugu gu txantxetan, eskualdea beratxa dela, bait? Gero datza altxatzeko eskatuko diogu. Datuek erakusten dutena da, baita ere egoera finantzioa nahiko sasuntxua dela enpresetan, batez ere industrialetan, horre industria hobetora ateratzen da, eta beste eskualdekin alderatuta oso egoera honean daudela. Ez esan nahi ideala denik, eta badakigu krisiak ze ondori uki ditun egoera finantzieroan, baina pixka begiratzen direna da errentagarritasun mailak, benetan fondo propioak izateko gaitasuna duten enpresak, horrek erakusten digu osasuntxu dauden edo ez finantzieroki, eta erakusten du Goierrin nota altu atatzen dutela enpresek. Aipatu dugu Orbana badela enpresa handien eta txikien artean, eta hori beste ere islatuko da, pentsatzen dut nazioarteratze prozesuan, ezta? Txikienak are zailagoa izango duela handienaren aurrean.
Bai, eta hor, bueno, nik uste dut eskualde honetan lan desente egiten ari dela eskualde hau, garapen agentziaren bitartez, enpresa txikien arteko lankidetzak, sortzen ditun edo eskaintzen ditun aukerak, ez, nazioartekotze horri adibidez aurre egiteko, ez? Bakarrik askotan zaila izaten delako. Eta beste formula, nik azpimarratu nahi nukeen formula bat da enpresa handi eta txikien arteko lankidetza. Enpresa handiek atrakzio lan hori egin dezaketelako baita ere enpresa txikiak kanpora ateratzeko. Eta hor badaude esperientzia interesgarriak. Arreta deitu didan beste datu bat izan da miren, zerbitzu kopuru txiki xamarra dela, Goierrikoa, ezta? Esan dugu, biztanle askorik ezta, baina era berean aipatu dugunez ere pasautokia badenez, pentsatzeko alitzateke, berbada hor ere jende horrentzat zerbitzu batzuk ere beharko luketela, edo industriara lanera etortzen direnentzat ere, eta hor kopurua nahiko bajua da. Bai, Ikerrek aipatu do, ez? Nik uste Goierritarrak oso produktu zaleak, gehala edo, eta baina hor badago erronka bat, ez? Eluska kontatzen, aipatzen zon, ez? Zerbitzuen eskaintza eta zerbitizazioa deitzen dan hori, bai edo bai datorren erronka bada, industria jardura guztiari, eta eskualde honetan zerbitzu oso gutxi ditugu, ez? Batez ere enpresei bideratutako zerbitzuak, badakigu orokorrean zerbitzu horiek normalean hiriburuetan kokatzen direla, orduan hor badugu zer egitea, ez? Ez du esan nahi, nire ustez ez dut uste estrategia denik hemen zerbitzua garatzea, baizik eta daudenak aprobetxatuta ondo saretzen jakitea, ez? Orduan, hor baita ere, ene baten gertutik gotea, betire. Hor Goierri eskolako arduradunak ere aipatu du, industria 4.0, behin eta berriz eta gero eta gehiago entzuten ari garen terminoa da, eta horri begira ez dakit prestatuta gauden edo zerbitzuekin ere lotura badulako horrek nola baita, ezta? Bai, nik uste dut enpresa handiak honetan ere pixkat aukera gehiago dituztela, ez? Deneti dago, baina badakigu enpresa handi askok hasi dutela, ez, bide hori, ez? Hor, galdera izango litzeke enpresa txikiak nola sartuko ditugu industria 4.0ko bide horretan, ez? Eta zerbitzuek zergatik izango dira klabe, enpresa handi bate gaitasun gehiago ditulako zerbitzu horiek internoki garatzeko, baina enpresa txiki batek ez. Orduan, hor badugu zer egina, bai. Eta hor egin beharko da ere erakundek zer paper jokatzen duten, ezta? Baiara mailako, eskualde mailako, Gipuzkoa mailako, gobernuen arteko estrategiak eta lerrokatu eta hoien arira, ez? Ze musika jotzen den haren arira dantzatzeko. Bai, zetik suposatzen da guztiak bide horretan goazela eta gobernu maila desberdinetatik hori ari gara bultzatzen, baina agian gure erronka benetan hori ondo artikulatzen jakitea da, ez? Eskualde mailan apostu hori egin nahi balima da, lurralde historiko mailan ere, erregio mailan ere, hor herri bezala badaukagu zer egina. Hauxe da, Mirenen irakurketa orain ikusiko dugu, segurazki egoera honek printza gehiago ere badituela, eta hain zuzen ere printza horiek ezagutzeko garapen agentzira jo dugu, eta ea bertan zer dioten. Alde batetik esan barra dago Goierri eskualde txiki bat gehala, ez gea 54.000 biztanletara iristen, baina hala ere oso eskualde dinamikoa eta ekintzailea da. Eta nik uste horri esker ere, gaur egun daukagun langabezi tasa alderatzen balin badegu, bai Gipuzkoa edo erkidegoarekin, bataz bestekoa hoien azpitik dago. Lanbidek ata dituen azken datuen arabera 9% ingurun ibiliko ginateke. Eta, baita ere esan barra dago, azkenean gure ekonomiaren edo oinarria industria dela. Badugu sektore industrial potente bat, sektore industrialari dagokionez, azpimarratu barra dago bi errealitate ditugula eskualde honetan. Eta agian honek ere desberdintzen gaitu gainontzeko eskualdetatik. Alde batetik ditugu enpresa traktorak, 15 bat enpresa traktora, enpresa lehiakorrak, aurreratuak eta mundu mailan dabiltzatenak eta kasu askotan gainera multilokalizatuak hainbat herrialdetan. Esan barra dago baita ere hauetako batzuk liderrak diala, ez, beraien sektoretan. Beraz, hor badugu talde bat nahiko indartsua.
baina beste alde batetik beste realitate bat daukagu enpresa txikiak. Hor baditugu 230 bat enpresa industrial txiki, kasu gehienetan traktora hauentzako lanean ari direnak eta gainera kasu batzuetan agian dependentzia gehiegi dutenak, hauekiko. Lanpostuen erdia baino gehiago sektore honetan dago. Orduan, guk argi ikusten duguna da, nahi balin badugu gaur egun daukagun enplegu maila eta kalitatea mantendu, hori izango litzakeela erronka nagusia, argi eta garbi horretarako sektore industrial indartsu eta lehiakor bat behar dugu. Orduan, hori nola lortzen da, o nola lortu ezakegu, gure ustetan elkarlana da azkeneko urtetan gure ereduaren oinarria. Urteak damazkigu eragile guztien arteko harremanak sendotzen eta lantzen, eta egia esan, harreman horren bitartez eta hortik sortzen nahi dian proiektuak ikusita, pentsatzen dugu bidea hori dela. Gure helburua azkenen, harreman horietatik sortzen dien proiektu berriak identifikatu, proiektu horiek negozio aukera berriak bilakatuko dira, eta kasu batzuetan negozio berri horiek gaur egun martxan dauden enpresa industrialak aurrera eramango dituzte, azkenen negozio lerro berri bat bezala, eta bide hortatik beraien dibertsifikazioa bilatu, eta beste kasu batzuetan gertatzen ari den bezala, negozio berri horiek enpresa berri baten sorrera ekarriko lukete. Eta horiek dira hain zuzen gaur egun guk gure inkubategian lantzen ari gean proiektuak. Gainera, momentu honetan eskuartean ditugun proiektuak ikusita, aurreikusten dugu datozen urtetan ere jarraituko dutela enpresa berriak sortzen eta batez ere sektore berrietan. Egin behar duguna da, elkarlan hori bultzatu, lagundu eta proiektu horiek gauzatu daitezen beharrezkoak diren baldintzak sortzen saiatu. Azkenen gure lana hori da fasilitadore lan bat, proiektu horiek lagundu, koordinatu eta bultzatuaz. Argi dago, Goierrin ez daudela besoak gurutzaturik zer etorriko zain, bizirik dagoela eskualdea, mugimenduan dagoela, eta mugikortasunaren kontzeptua ere oso barneratuta dagoela, eta horregatik aipatzekoa da adibidez, ingurumenarekiko eta eko kontzeptu horrekiko zenolako konpromesua dagoen baiaran, ezta? Zuek adibidez, Iker, inen energia berriztagarrien bueltan ere ari zarete, zergatik aukeratu zenuten adibidez sektore eolikoa? Hori izaten da pixka bat, hasieran gu beti ibili geha sistema hidraulikoak egiten 1974etik, INE sortu zenetik, eta nun ikusten gendun sistema hidrauliko bat, INEan. Eta 1984 urtean, Iruñan, Gamesa eolika sortu zen, hasi zen aerosorgaioak montatzen, eta palak mugitzeko edo aerosorgaioaren palak mugitzeko sistema hidrauliko bat behar zuen. Eta gugandikan, hori esan dut sistema hidraulikoak nun, INEan. Aukera ikusi gendun, sektore horretan sartzeko, eta momentuan, 4 ingenieru eta 3 montatzaile besterik ez ziren, baina guk ikusten gendun horrek aurrera begira izango zuela etorkizuna, eta apostu bat egin gendun, INEn sektore horretan egon nahi genduela, Ze automozioko zenbait enpresa eta ikusi dugu, krisiarekin edo behartuta ere pixka bat hor saiatu izan direla, ezta bide hori bilatzen eta beste aukera hori bilatzen. Azkenean, nik uste jende guztiak ikusten energiaren inguruan behar hori etorkizuneko beharra ere badela, eta geroz eta gehiago, eta medio konbentzionalekin ezin daitekela behar hori asetu. Orduan, energia berriztagarri horik goruntza ingo dute, dudarik gabe. Eta zuen merkatu horrek ze ezaugarri ditu, Iker, ze ezaugarri dituela aipatuko zenuke? Nik esango nuke merkatu bezala merkatu globala da, hau da, bezeroak, nazioarteko bezeroak dira, eta nazio askotan dituzte produkzio zentroak, eta ikusten dugu ere, orain konzentrazio bat ere gertatzen ari dela. Hau da, lehen bezero txiki asko izan zitezkeen, baina geroz eta bezero gutxiago gelditzen dira eta handiagoak, fusio nabarmenak ari dira gertatzen, Acciona Nordexekin edo Siemens Gamesakin azkeneko berriak, Horrek esan nahi duna da, geroz eta sektore zailagoa dela,
bezeroak handiagoak izango dira, aukerak ere handiagoak izango dira, baina kompetentzia ere bai. Orduan, hor ikusten dugu globala eta kompetentzia handikoa. Luzka, zuek kafen kasuan ere argi dago ezta, pixka bat orain arteko zuen bidea ikusita, teknologia berrietan eta ere ari zaretela saiakerak egiten, eta hor badirudi dibertsifikazioaren alde egin duzuela, ezta? Zer nolatan egin duzu autu hori? Bueno, zuk ondo esan duzun bezala, guk kafek azkeneko urte hauetan dibertsifikazioaren ildotik lana handia egin du, ez? Eta produktu eta teknologiaren dibertsifikazioaz galdetzen didazunez, ze beste batzuk ere badaude, baina orain hortan zentratuz, esan kafek egin duen dibertsifikazioa bi ardatzetan jundala, ez? Alde batetik horizontalean esaten dana. Kafek duela urte batzuk egiten zituen trenak, 100 aldirikoak, metroak egiten genitun, erregionalak, baina ez genukeen portafolio guztia, ez? Eta gaur egun gai gara egiteko tranbiak, abiadura handiko trenak, lokomotorak, eta guzti hori, ez? Baina, impulso handia eukiduna azkeneko urteotan edo azken 15 urte hauetan da dibertsifikazioa bestea, ez? Vertikala. Zehartzen badegu kafen tren bat 2000 urtekoa, bertan zeren ekipo kritiko eta teknologia gako gehienak kanpo hornitzaileen eskuetan zeuden. Eta are eta okerrago, zeren kanpo hornitzaile horietako asko gure lehiakideak ziren tren mailan. Orduan, gure egoera etzen oso ona ikuspuntu horretatik. Orduan, gaurko argazkia, ez? Zein dan, tren berberean, kaf taldearen menpekotasunean daude ekipo kritiko horietako ia denak eta baita teknologia gako guzti horiek. Eta ez hori bakarrik, baizik eta ekipo kritiko horiek beste tren eraikitzaile batzuei saltzen ari gara, ez? Adibide bezala, trakzio ekipoak, seinalizazio ekipoak, trenaren energia akumulazio sistemak, eta bar. Orduan, nola egindan hori ez, galdetera, nik uste dut burura denoi etortzen zaigun aurreneko gauza da, ikerketa eta garapenean izugarrizko inbertsioa handia egon da azken urteetan, eta baita ere zuzendaritzaren aldetik izugarrizko bultzada horri. Garbi ikusi da hori zela bidea, erronkak identifikatu beharra zegoela, baina hori etxe barruan adibidez nola antolatzen duzue? Baduzue sail bat horretan da biena ikerketa eta garapenean? Bai, sail bat dago ez, eta zuk ondo esan duzun bezala, ikerketa eta garapenetik asko lan egin dugu produktu edo teknologia berri horiek garatzen. Baina erronkak beste atal bat ere izan du, eta kudeak eta mailako atala izan da. Zeren azkenean sortu ditugunak izan dira negozio berriak, ez? Eta horiei forma eman behar izan zaie, eta hori erronka handia izan da, ibilgailu negozioak ia bakarretik, orain daukagu trakzio eta kontroleko sistemen negozioa, seinalizazio negozioa eta bar. Orduan, azken urteetan, bi mailatan junda erronka, alde batetik gauza konplexuak edo sistema konplexuak sortzen, baina baita ere horri kudeak eta mailan erantzun bat ematen. Horiek dira merkatu berriak, azoka berriak, baina nondik gatozen noragoa zen jakiteko, zuek merkatuetan eta azoketan ohituta beharko zenukete, nola ez, ekonomia zari bagara eta goierri zari bagara ordiziko azokatik pasa bere ezin alde egingo genuen hemen, beraz bertan ere izan gara eta ikusi, ordiziko azoka zertan den. Ordiziako delikatu zentroak turismo zerbitzua eskaintzeaz gain asteazkeneroko azoka dinamizatzen du. Beraz, interpretazio zentro honek lehenengo eta hirugarren sektoreak uztartzen ditu. Goierrin hainbat enpresa gaude zerbitzu turistiko arloan lanean, baina beti ere lehen sektorearen zerbitzura. Konkretuki Ordizian delikatu zen, azokaren dinamizazioaren bueltan ere lan egiten dugu, eta hortan gabiltza pixka bat azoka eredu berriak nola garatu, horri turismoari lotuta ere pixkat bisitariak nola erakarri, salmentak nola igo, ez da? Hortaz aparte, noski, Ordizia beti izan da referente Goierriko baiaran, merkataritza eta ostalaritza arloan, eta pentsatzen dugu azokak ere motorri izan beharko lukeela
sektore hauentzako. Baita ere esan, gaur egun turismo enogastronomikoak Euskadin daukan tiredizua ikusita, azoka tradizionalek duten papera ere oso garrantzitsua dela, eta zentzu horretan ere baditugula hainbat erronka. Badara matzagu urte batzuk teknologia berriekin lanean, pixka bat behar berrietara egokituz, azoka modelo berri horren bila, eta Ordizia referente izan denez prezioen arloan, bai saiatzen gara, asteazkenero, webgunean prezioak eguneratzen, sare sozialetan presente egoten, eta hortaz gain, aipatu 2012an mugikorretarako aplikazioa, Ordiziako azoka aplikazioa ere sortu genuela. Eta turismoari dagokionez zer esanik ez. Gaur egun turistek internetera biltzen dute bilatzaile nagusi bezala, eta bertan ez dalema zaude, ez zara existitzen. Gure etorkizuneko erronkak, alde batetik, azoka eredu berriak lantzea izango litzateke, pixka bat, gizarteak dituen aldaketa horietara, nola baite egokitu alizateko, baino beti ere gure identitatea eta gure erroiek galdu gabe. Eta turismo arloari dagokionez, esan nazioartekotasuna garrantzitsua dela guretzako ere, geroz eta turista eta bisitari gehiago datozelako bai gure esplotazioak bisitatzera, gure esperientzia turistiko ez gozatzera, eta zentzu horretan ezinbestekoa dela nazioartean gure produktua saltzea. Horretan, noski beti Jaurlaritza eta Gipuzkoako Foru Aldundia izango ditugu bide lagun. Esanguratsua ere bada, ez da nik azoka zaritu behar ginula esan, eta seguru burura etorri zaigula, letxuak, azak, tomateak eta alakoak ikusiko genituela, baina tartean ere aipatu da, ez da, internet, merkatu berriak non miren, haiek ere atzeman behar direla, eta orain arteko betikoa izan den, tradiziozkoa izan den merkatu horrek ere moldatu behar duela, garai berrietara, Bai, azkenean hor merkatuak hori eskatzen duelako, ez? Kanpora ateratzea eta, bertako merkatua muga dituelako, ez? Eta hor, nola sortzen ditugu gaitasunak, sektore guztiek, ez? Egin ahal izateko salto hori, ez? Batzuek benetan beharra dutelako, aurrera jarraitzeko beste sektore batzuk, baina industrian adibidez, beharrezkoa delako. Izan ere, garai bateko azokan hor salerosketa edo trukea, baserritarraren eta kalekumearen artekoa izaten zen, ezta? Orain zuei egokitzen zaizue adibidez Ikerre eta Eluska pentsatzen ari naiz, baserritarraren egitea eta kalekumearen gana joatea, baina zuek kanpora ere egin behar izaten duzue. Eta, azokan behar bada, baserritarrarekin konfidantza bat bada, betikoa izan da, baina, karo, kanpokoa konkistatu behar denean, eta gainera kanpokoa azari naiz kasuntan nazioartekoa denean, ez atzerrikoa denean Iker adibidez nola moldatu bat? Nazioarteko bezeroak gure kasuan batzuek beraien zentrala hemen dute eta hemen egiten da merkatu operazio hori, ez? Eta kasu horietan errezagoa da ezagutzen dituzu gertukoak dira, ez? Beste kasu batzuetan joan behar dezu beraien herrialdetara, Dinamarkara adibidez askotan, eta kultura eta egiteko moduak eta ezberdinak dira, ez? Eta orduan pixka bat moldatu behar dezu hango eretara, ez? Ez da ohituta balin gaude gure inguruko enpresekin lan egitea, beste herrialdeko enpresekin lan egitea ezberdina da, eta horretara moldatu behar dezu. Eta, hemengo prisak eta hemengo egiteko moduak ez dira berdinak izaten, eta jakin behar ere hori jokatzen. Hartara moldatzen, eta ze eluskazuenean adibidez, lehen ere aipatu dugu askotan salmenta horiek eta azpimarratzen ditugula, atzerrira egindako salmenta horiek, zenbateko pixua du adibidez nazioartekotze honek zuen negozio ereduaren barruan? Esan behar dugu, KAF dakizuen bezala, naziotar hartze prozesu honetan, 80. hamarkada hasieran edo hasi zela, eta krisiaren ondorioz eta barne merkatuak izan duen beherakada eta gero, gaur egun 85% ari garela hitz egiten 85% baino gehiago da gurean kanpo merkatu horrek suposatzen duena. Eta orduan gurean orain beste erronka bat dugu, ez? Esan dezagun nazioartean
maila desberdinetako merkatuak daudela baita ere, eta orain goi mailako merkatu edo bezeroetara salto egiten saiatzen ari gara, ez? Esan ezagun bestera batera, azkenen liga desberdinak egongo balira bezala, ez? Merkatuetan, eta lehenengo mailan jolasten oleiatzen saiatzen ari gara, ez? Eta horrek bai orain guri suposatzen digu beste erronka bat, eta azkenean, klaro, liga horietan topatzen dituzunak, dia punta-puntako lehiakideak, eta gure kasuan oso lehiakidea handiak dira, Siemens bat, Alstom Bombardier bat, eta orduan bere mailan egon behar dugu lehiakortasunean, kostu efizientziaren ikuspuntutik, bai eta gure produktuen balio erantzia eta teknologia mailatik. Eta bide hori nola egiten da? Ze hemen euskaldunok beti esaten da, hori mai baten inguruan konbotzen ditugula alakoak, ez da, gehienetan bazkari afari batekin, behar bada herrialde haietan, ez? Eta ez dakit, poltsan, mondeju sorta baten amanda ere, ez zait iruditzen, baina txaskarri joan nahi ditugu alegia izango da, ez da? Aipatzen zenuen ikertze kultura desberdinak izaten dira batzuetan, saltzai eta eroslearen artean seguru alakoak ere izango dituzuela kontatzeko. Bai, bueno, gure kasuan kontatuko dut langileekiko lako anekdota bat, ez? Txinan daukagun fabrikan, txinatarrak langile onak dira, baino deneri baietz esaten diote, meiwenti esaten diote, meiwenti da no problem. Hortuzuk gauza bat esplikatzen dizu nola egin behar dan, begiratzen dizute, esaten dizute, meiwenti. Gero ulertu ote duten beste kontua da, ez da? Eta gero egiteko garaian ikusten duzu ez duela tutik ulertu, ez? Orduan, beraiek ezin dute onartu ez zaituztela ulertu esatea, ez? Guk batzutan hori ere egiten dugu, ez? Horrelako esplikazio bat eman, eta guk bai esaten dugunean, ez? Bete esaten dugu, bai, berdinez. Txinatarra pixkat horrelakoak dira, ez? Orduan, ohitura horietara moldatu bertzea, gauzak ondo egiteko eta negozio aurrera ateratzeko. Bai, ze horrek nolabait ere etorkizunari begira hartzen gaitu Miren, aipatu ditugu nondik gatozen, gaurrengo egoera zertan den, erradiografi dotore hori osatu diguzu, beste behin Miren, baina etorkizunari begira erronkak zeintzuk izango lirateke. Zer azpimarratuko genuke? Nun egin behar dugu saiakerarik handiena? Bueno, nik uste hau dela, bat baina gehiago, ez? Baina, bueno, baten bat botatzeagatik nik uste hasteko pertsonak, ez? Talentua duten pertsona horiek eta kualifikazio hori duten pertsonak, ez? Askotan kultura aldaketa bat aipatu duzu behin baino gehiotan, ez? Kultura hori eukitzea, ez? Kanpo ateratzea, pertsona horiek preparatuta eukitzea, nik uste horre erronka badagoela. Ondo gaude, baina badago zer egina, ez? Eta beste bat aipatu nahiko nukena dela, biok baita ere askotan aipatu dezuelako, antolaketa mailan zer suposatzen don berrikuntza prozesu guzti horiek, ez? Antolaketa nola hartzen dira erabakiak enpresaren barruan, hori baita kulturarekin lotuta dago, ez? Baina askotan hori, ez? Oso produktu zalea geharala, baina produktua benetan lehiakorra izateko beste osagai batzu behar ditula ingurun askotan azten zaizkigunak eta hortan ere proaktibok izatea nik azpimarratu nahiko nuke gai. Ados zaudete, Iker, Eluska? Bai, ez? Nik esango nuke baietz, ez? Azkenean behar ditugu sustraiak eta egoak dituzten jendea, ez? Hau da, ez dago bata bestearen kontra. Izan zaitezke oso goierritarra eta oso bertakoa eta hemengo ohiturak eta asko maitatu, eta erabean egoak izan munduan zehar egan ibiltzeko eta beste pertsona kulturekin eta elkarlarrean ibiltzeko, ez? Guk baditugu gure organizazioan produkzio mailan txinatarrak, brasileñoak, estatubatuarrak bai, ingenieritzan danesak ere gurekin elkarlanean eta inglesez hitz egitea lan hizkuntza bezala eta nik uste irekiera hori eki behar degula aurrera jo nahi baldin badegu. Globalizazioa, alegia Eluska, arrisku edo mehatxu ikusi beharrean aukeratzat hartu izango litzateke? Bai, nik usten dut gurean aspaldi utzi geniola globalizazioa aukera edo mehatxua den galdera egiteari, ez? Zeren eta globalizazioa guretzat bintzat gure sektorean errealitate bat da. Orduan egin dezakegun bakarra nik usten dut da ahalik eta hoberen erantzuten saiatu, ez? Eta ahalik eta hoberen erantzuten saiatzea, pixkat Mirenek eta Ikerrek esan dutena, ez? Pixkat garatu barra dauzkagu kapazitate edo habilidade batzuk esaten dana, ez? Eta hori da, merkatu desberdin horiek eskatzen diguten horretara nola egokitu gaitezken hoberen. Eta azkenen, hori, zuk baliokatea
aipatzen zenun eta kontziente izan behar gara horri baliokate guztian dela. Ez da bakarrik saltzera juten dana, azkenen egokitu behar dela, baizik eta denok baliokate guztian gauden, enpresako baliokate guztian gauden denok eduki behar deun mira hori eta garapen hori eman, ez? Piskat horri batu baita ere, baliokateak izugarrizko, baliokatean dauden beste eragileek, beste enpresek, ez? Egin dezaketen ekarpena, enpresa handiei, ez? Hor aurrean izateko, baino baita ere, piskat guk orkestran ere aztertzen dugun gai bat dela, ez dela berdina enpresa bat lurralde batean edo beste batean kokatu. Eta lurraldeak ere, gaitasun batzuk eskaini dizakela pixka baliokate horri, ez? Eta nik uste Goierrin zerbait ondo egin bada historian zehar hori dela, ez? Lurralde bezala baita ere identitate horri lotuta, proaktiboak izatea eta lurralde gaitasun batzuk eta baldintza batzuk sortzea, ez? Orduan, hor erronka horri, erronka horiei erantzuteko badaukagula gaitasuna, ez? Orduan, lurraldeak bera egin dezakela zeo zer erronka horietan laguntzeko enpresei. Enpresa edo fabrika non kokatzen den, horrek ondorio batzuk izaten dituela, eta tentazioari ezin eutsi ba. Olaberrikorik balda, inguruan, men publiko artean, zuzer horri miren, Olaberrikoa, eta Olaberria Beverly Hills dala eta azaldu beharko dugu berba zergatik. Ja bukatzeko, txaskarrio, bakizu. Bestela kontu sakonetan aritu gara eta... Bai, aipatzen den gaietakoa da, pixka BPG datuak ikusita Olaberria, ez, foto hortan, ez, numero 1 bateratzen dela, ez. Zergatik, Olaberritar gutxi, eta fabrika eta industria asko. Eta enpresa eta fabrika asko, ez. Eta, ordu zatiki horrek, emaitza oso positiboa ematen du, ez. Halako bitxikeriak ere ikasten ditugula saio honetan, ekonomia gurean. Beraz, gure aldetik, bukatzeko ordua badenez, eskertu besterik ez, batetik mireni, gure ziria jasateagatik eta baita egiten digun erradiografia hau egiteagatik badakizue, honezkero, bera dugula orkestrako lehiakortasunerako Euskal Institutuko ikertzailea, eta eskerrak beraz, beste behin ere saio honetan gurekin izateagatik. Eskerrik asko ere, Iker Arrizabalaga, INE Grupeko zuzendari teknikoa, eta eskerrik asko ere, Eluska Sukia, kafeko ikerketa garapen kudeaketa sistemako arduraduna. Ikusi duzuenez, Goierriko argazkia osatu dugu. Pixkanaka ere ari gara Gipuzkoa osoko ekonomiaren argazkia osatzen. Hori, urrungo atal batean izango da. Momentuz kito, mila esker horregoteagatik eta beste batera arte. Agur! Zein den gure helburua? Ekonomia sustatzea Gipuzkoa sendotzeko. Gipuzkoak ezberdintasun gutxiago izan dezan. Horretarako jarri dugu abian ekonomia suspertzeko plana. 200 milioi bideratuko dira 4 alor hauetara. Industria, lehen sektorea, kultura eta turismoa, eta gizarteratzea. Lehen urtean zehar 50 milioi bideratu ditugu jada. Baina inbertsio hau ez da zifratan neurtzen, izena bizenetan baizik. Gipuzkoaren etorkizuna eraikitzen ari diren pertsonen izena bizenetan. Ekonomia suspertzeko planak aurrera darrai. Orain ekonomia, orain Gipuzkoa. Gipuzkoako Foru Aldundia.